Krispeta Galariak liburuak kontatzen du mutiko baten bidaia. Bere amonaren etxean dago, uda pasatzen, eta amonak badu errezeta liburu bat, eta tartean Krispeta Galariak aipatzen dira liburu honetan. Orduan, krispeta magiko iejan, eta egan ateratzen da. Eta amona ondotik joaten da berarekin, bidaia hori egitera zeruan barrena. Han zeruan daudela, aurkitzen dute puxika guztiak elkartzen diren irla. Esaten da itsasoan badela olako irla bat eta plastikozko poltsa guztiak elkartzen direla, zeruan ere puxika guztiak elkartzen diren irla aurkituko dute, eta neskatiko txiki bat, osabak puxika erosi, eta egan atera dena eta handagoena bakarrik. Hori da ezagutuko duten endabiziko personaia, baina ezagutuko dute ere egun argiz dabilen izar hausar bat. Normalean izarrak hau ez bakarrik ibiltzen dira, baina izar hau egun argiz ibili nahi du eta adats luzea izan nahi du beste izar batzuk.